Prentzaurrekoarekin hasi aurretik bai nahiko genuke gure elkartasuna eta babesa adieraztea mehatzariei. Ba hor ikusten da, ikusten delako, ez, estatuko gobernuak nola jokatzen duen batzuekin eta besteekin. Batzuei egurra emanez, ikusi dugun bezala gaur Madrilen mehatzariei egurra eman die, eta aldiz, ba, kapitalari, bankuei dirua, guztiona den diru publikoa. Prentzaurrekoarekin hasiaz, bueno, esan dugun bezala, Alderdi Popularraren Espainiako gobernuak gaur goizean murrizketa sorta luzea iragarri du. Horien artean, ba, azpimarratu behar dira, langabeziagatiko prestazioen jaitsiera, bezaren igoera, menpekotasun legean egindako murrizketak, kontratazioengatiko hobariak kentzea, eta zinegotzi kopuruaren murrizketaz, batzuk aipatzearen izan ere, murrizketen zerrenda luzea izan baita. Hau da, Alderdi Popularrak beste urrats bat ematen du, bere herri ikuspegia inposatzeko, zentralismoan sakonduz, eta aldez aurretik pentsatutako sistema publikoaren eta ongizate estatuaren desegitea gauzatuz. Gaur iragarri diren murrizketek, Zapatero jaunaren, PSren aurreko gobernuak, zein Rajoyren gobernuak, orain arte hartutako bidean sakontzen dute. Orain dela urte batzuk hasitako bideari eustea ekartzen dute, langileen aurka, herritarren aurka, azkenean hartu diren neurriak jarraipen utza besterik ez dira. Azkenean herritar horiek ez daukate zerikusirik krisiaren zorrerarekin, baina azkenean herritarrei badagokie pairatzea eta ordaintzea krisia. Murrizketen dinamika areagotu eginda Espainiako bankaren eta beraz Espainiako estatuaren erreskatearen ostean. Europako batasunak murrizketa berriak inposatu dizkio Espainiari merkatuaren eta Merkel anderearen eskaerak asetzeko, defizitaren murrizketa aitzaki hartuta. Izan ere, Madrilgo gobernuak indarrean jartzen duen politika ekonomikoa Bruselan edo Berlinen erabakitzen da. Europako batasunak eta Europako banku zentralak erabat interbenitua dutelako Espainiako estatua. Neurri guzti horien jatorria mundu mailako krisia da, eta krisi hori eragiten dutenak politika neoliberalak dira. Eta horri gaineratu behar zaio, garai ekonomiko honetan, Espainiako estatuan indarrean jarri ziren politika negargarriak, azpiegitura handietan egin duten diru xauketa izugarria, ustelkeria, higiezinen burbuia, eta bar, eta bar. Eta egoera larri honen aurrean, proposatzen duten konponbidea da, diru kopuru izugarriak xautu dituztenei, finantza sistemari, diru publikoa, herritar guztiona den dirua ematea. Hori da proposatzen duten konponbidea. Eta aldi berean, herritarroi beharrezkoak zaizkigun zerbitzu publikoak kentzea edo eta privatizatzea, edo eta eskubide sozialak murriztea. Ekonomiarik ahulenak zigortzen dira, pentsiodunak, langabeak eta mendekotasuna dutenak. Eta herritar horori soldata handienak eta txikienak dituztenei eragiten diguten neurriak inposatzen dira. Babesaren igoera esaterako, berdin da zerrenta maila daukasun, guztioi neurri berbera aplikatzen digu. Hau da, gehien dutenak ekarpenik handiena egitea egoera honetatik irten ahalizateko hori egin beharrean guztiz kontrakoa egiten da. Egoera honetatik irteteko guztiok alegina egin behar dugula esaten ari zaizkigu, behin eta berriro, baina zenbait gauza ikutzeko prest ez daudela agerian uzten ari dira. Fortuna handiak, finantza espekulazioa, gastu militarrak, monarkia. Argi eta garbi, esan beharra dago, krisi honek baditula erantzuleak. Eta horiek izen abizenak dituztela, Rajoy, Aznar, Zapatero, Rubalcaba, Rato, Botín, eta abar luze bat, zerrendak jarraitu dezake. Beraz, Euskal Herria,
Bildutik erantzukizunak exigitzen ditugu eta egindako kaltea konpontzea. Alemaniako bankaren eta Espainiako patronalaren agindupean gure herrian indarrean jartzen diren politikak ondorio oso kaltegarriak izango dituzte. Langabezi datu oso kezkagarriak, lan baldintzen prekarizazio handiagoa, kaleratzeak erreztea, industriaren eraizpena, hezkuntza eta osasuna bezalako zutabeak diren alorretan murrizketak, edota ba, premia larrienak dituztenak babesteko neurrien suntzipena. Gainera, Alderdi Popularrak bere ADN-ean daukan dena zentralizatzeko asmoa hasi eginda. Estatu osoa ba, Moncloatik gidatu nahi duelako, batez ere udalen autonomiari kalte eginez. Zentzu horretan, ba, Patxi Lópezen Jaurlaritzak eta Barcin Anderearen UPNren Nafarroako gobernuak eta EAJak neurri horiek ezarriko dituzte. Herritarrek bestelako politika batzuk eskatzen dituzten bitartean. Alderdi horiek, Alderdi Popularrak, UPNek, PSek eta EAJak sinestarazi nahi digute egoera larri honetara eraman gaituzten politikek aterako digutela orain gauden putzu beltzetik. Ez da gutxiago ere. Finantza sektorei eta bankari kontrolik gabe aritzea ahalbidetzen zieten politika neoliberalek baliabide publikoak xautzeko politikek eta higiezinen burbuiak eraginda, langileek, emakumeek, gazteek eta pentsiodunek krisi globalaren ondorioak pairatu beharko dituzte. Eta egoera honetara ekarri gaituzten politika berberekin jarraitzeak agerian uzten du beraien helburu bakarra dela kapitalaren eta finantza sistemaren neurrira egindako sistemari eustea, beti ere herritarren bizkar eta herritarren kolkora. Espainia Euskal Herriarentzat eta Euskal Gizartearentzat sama latza da. Rajoy eta Rubalcaba eta haien menpe dauden López eta Barcina bezalakoen gaitasun faltagatik ezin gara arrastaka ibili. Euskal Herriaren unea iritsi da. Horregatik guztiagatik gaur inoiz baino indar handiagoarekin gure burujabetza politikoa eta burujabetza ekonomikoa aldarrikatzen dugu Euskal Herria Bildutik. Gure herriko herritarren beharretara egokitzen diren politikak indarrean jarri ahal izateko. Zentzu horretan, bankaren, erreskaten eta langile kalte egiten dieten murrizketa bazetien aurrean, oinarrizko zerbitzu publikoak mantentzea eta indartzea edota premia larrienak dituztenei estaldura publikoak mantentzea aldarrikatzen dugu Euskal Herria Bildutik.